Egunan aurrak, gaur esplikatuko dizkizuet bizpahiru gauza 79. orrialdean. Orduan, orrialde hortan, lehen adiketan, ikusten ginuen arregazko goxokiko boata bat, kutsa bat. Kutsa hortan, 25 goxoki baziren. Gozogileak da pertsona egiten duenak goxokiak saldu ditu astean zehar kutsa batzu. Eta baditugu azpian saldu dituen gauzak egunero. Astelenean saldu ditu 3 ontzi, 3 boata. Aste artean 30, aste azkenean 32, ostegunean 33 eta ostilarian 60 ontzi saldu ditu. Galdera zen, egun bakotxetan zenbat goxoki saldu ditu olotarat. Hor emanak dira bakarrik ontziak. Eta behar dugu jakin, olotarat zenbat goxoki saldu dituen. Astelenean adibidez. 3 ontzi saldu ditu. Ontzi batean badira 25 goxoki. Orduan, 3 ontzi balin badugu, izanen da 25, gehi 25, gehi 25. Sinpleki idazten aldugu, 25 aldiz 3. Edo atsemaiten dugu direktuki erantzuna, 25-en 3 goitza dela kotz eta normalki ikasi dugu, 75, edo ikasi dugun bezala, lehenbizik 10 biderkatuz eta gero batzekoak biderkatuz eta 2 biderketa horiek gehituz. Egiten du 20 aldiz 3, gehi 5 aldiz 3, 20 aldiz 3, 2 aldiz 3, 6 eta emaiten dut 0a, gehi 5 aldiz 3, 15. Egiten du 75. Aldi guziz hori behar zen egin. Aste artearen zat, direktuki hartzen alginuen asteleheneko erantzuna. Aste artean, 30 ontzi saldu ditu. Ikusten dugu, 10 aldiz gehiago saldu dituera aste artean. Orduan hartzen alginuen direktuki erantzuna, 75, emaiten dut hemen. Eta erantzun horiri gehitu 0 bat. 30, 3 aldiz 10 dela kotz, da 10 aldiz handiagoa. Orduan egiten alginuen direktuki, 750 goxoki saldu dituela. Markatu, saldu dituela. Aste azkenean, 32 ontzi saldu ditu. Edo berriz egiten alzen kalkulu bat olakoa, edo baliatzen alginituen ukan ditugun erantzunak. Erakutsiko dizuet. Bakarrik atxikiko ditut erantzunak. Astelenean 3 ontzi egiten du 75 goxoki. Aste artean 30 ontzi egiten du 750 goxoki. Aste azkenean 32 ontzi. 32 ontzi zer da? Da 30 ontzi gehi 2 ontzi. Ados idazten erekin. 30 ontzi badugu direktuki. Hori iten du 750 goxoki. Falta zaizkigu, zenbat egiten duen 2 boata. 2 boata, 2 ontzi, da 25 gehi 25. 25 aldiz 2. Hori direktuki badakigu, bikoitza bat delakotz, 25 aldiz 2 egiten du 50
goxoki. Orduan, hogeita hamabi ontzirentzat, izanen da zazpiehun eta berrogeita hamar gehi berrogeita hamar, izanen da 800 goxoki. Egiten alzen biderketa, ikasi dugun bezala, hogeita hamabi aldiz hogeita bost, egiten alginuen lehenbizik hogeita hamar aldiz hogeita bost, gehi bi aldiz hogeita bost, baina direktuki baliatzen alginituen atseman ditugun errantzunak fiteago joaiten ginen. Ezabatzen dut nire kalkulua, eta guai egin dugu astelena, asteartea, astezkena, osteguna. Ostegunan, hogeita hamairu ontzi. Hogeita hamairu ontzi zer da? Da hogeita hamabi ontzi? Gehi, ontzi bat. Ados sirezten erekin, zakit ongi ikusten duzuenez. Hala, hogeita hamairu, barkatu. Ontzi, da hogeita hamabi, ontzi, gehi, ontzi bat. Hogeita hamabi badugu, errantzuna hemen da. Hori iten du 800 goxoki. Gehi kutsa bat, kasu, ez gehi goxoki bat, gehi kutsa bat. Kutsa bat iten du hogeita bost goxoki. Orduan hogeita hamairu ontzi, egiten du 800 gehi hogeita bost, 800 eta hogeita bost goxoki. Ostilarian orain, saldu ditu hirurogei ontzi. Hirurogei ontzi zer da ukan ditugun errantzunekin da hogeita hamar, gehi oino hogeita hamar. Hogeita hamar ontzi egiten du 700 eta berrogeita hamar goxoki, gehi oino 700 eta berrogeita hamar goxoki. 700 eta berrogeita hamar gehi 700 eta berrogeita hamar egiten du 1000 eta 500 goxoki. Ikusten duzue, baliatuz atseman ditugun errantzunak erresago da kalkuluak egitzea eta errantzunak atsemaitea. Guai erranen dizuet bizpairu gauza bigarren ariketarentzat. Gauz berdina zen. Edo behar ginuen kalkulu berri bat atseman, edo baliatzen alginituen atseman ginituen errantzunak fiteago eta erreskiago kalkulatzeko. Aldi hortan, bigarren ariketan, aldatuko dut nire feltroa. Bigarren ariketan orduan, gauz berdina zen. Ziren saldu diren zaku kopuruak eta saldu diren kanika kopuruak. Aldi hortan baziren zakutxo batzu eta zakutxo horietan baziren 15 kanika. Taula batean eman zituen, saldu zituen zaku kopuruak. Orduan, taula marraztuko dut. Lehen taula. Orduan, zaku bat saldu duelarik, 15 kanika saldu ditu. Guai, bi zaku. Bi zaku zer da?
Da zaku bat, gehi oino zaku bat. Egan nahi du amabost aldiz bi. Direktuki atsemaiten aldugu, bikoitza bat delakotz. Hogeita hamar, kanika saldu ditu. Guai lau zaku saltzen balin baditu. Lau zaku zer da? Da bi zaku, gehi oino bi zaku. Egan nahi du hogeita hamar, gehi oino hogeita hamar. Hogeita hamar aldiz bi. Hirurogei. Guai bost zaku. Bost zaku zer da? Da lau zaku, gehi zaku bat. Hirurogei, gehi hamabost. Hirurogeita hamabost. Sei zaku. Sei zaku zer da? Sei zaku, da edo bost gehi bat, edo lau gehi bi. Egan nahi du edo hirurogeita hamabost gehi hamabost egiten du laurogeita hamar, edo hirurogei gehi hogeita hamar egiten du laurogeita hamar ere. Zazpi zaku. Zazpi zaku zer da? Da sei zaku gehi zaku bat. Laurogeita hamar gehi hamabost. Ehun ta bost. Edo bost zaku gehi bi zaku. Hirurogeita hamabost gehi hogeita hamar. Oino, ehun ta bost. Bederatzi zaku. Bederatzi zaku zer da? Da edo bost zaku gehi lau zaku, hirurogeita hamabost gehi hirurogei, edo zazpi zaku gehi bi zaku, ehun ta bost gehi hogeita hamar. Egiten du ehun ta hogei ta hamabost. Hala lehen zutabearentzat erreski atsemaiten alginuen, bakarrik gehituz taulan diren errantzunak kalkulua pausatu edo dekomposatu gabe. Guai biharren zutabea. Berdin zen. Ameka zaku saltzen balin baditu. Ameka zaku zer da? Da bederatzi zaku, gehi bi zaku. Da ehun ta hogeita hamabost, gehi hogeita hamar. Egiten du ehun ta hirurogei ta bost. Izaiten alzen ere ameka zaku, zazpi zaku, gehi lau zaku. Egiten du ehun ta bost, gehi hirurogei. Izaiten alzen ere sei zaku, gehi bost zaku. Laurogeita hamar, gehi hirurogeita hamabost. Aldi guziz atsemaiten ginuen ehun ta hirurogeita bost. Egiten alginuen ere direktuki buruz. Ameka zaku zer da? Da hamar zaku gehi oino zaku bat. Hamar zaku hartzen balin baditut, hamabost aldiz hamar, ehun ta berrogeita hamar. Gehi oino zaku bat, ehun ta berrogeita hamar, gehi hamabost, ehun ta hirurogeita bost. Bi teknikak egiten alziren, edo dekomposatuz nire buruan, fite egiten dugulakotz amekarekin, edo gehituz zenbak atseman ditugun errantzun batzu. Amabizaku guai. Amabizaku zer da? Da edo ameka zaku gehi zaku bat, egiten du ehun ta hirurogeita bost gehi hamabost, egiten du ehun ta laurogei. Edo zer izaiten alda ere, sei zaku gehi oino sei zaku bikoitzarekin, laurogeita hamar gehi laurogeita hamar, aldiro atsemaiten dugu ehun ta laurogei. Izaiten alzen ere hamar zaku, ehun ta berrogeita hamar, gehi bi, hogeita hamar, ehun ta berrogeita hamar, gehi hogeita hamar, ehun ta laurogei. Hamalau zaku. Hamalau zaku, zer da? Da hamabi zaku, gehi bi zaku. Ehun ta laurogei, gehi hogeita hamar egiten du berrehun ta hamar. Izaiten alzen ere, zazpi zaku, gehi zazpi zaku. Ehun ta bost, gehi ehun ta bost, berrehun ta hamar.
Izaiten alzen ere, hamar zaku, ehun eta berrogeita hamar, gehi lau zaku. Ehun eta berrogeita hamar gehi hirurogei, berrehun eta hamar. Hamabost zaku. Hamabost zaku da hamalau zaku, berrehun eta hamar, gehi zaku bat, hamabost. Egiten du berrehun eta hogeita bost. Izaiten alzen ere, bederatzi zaku, gehi sei zaku. Zenta hamabost da bederatzi gehi sei. Ehun eta hogeita hamabost, gehi laurogeita hamar. Izaiten alzen ere hamar zaku, gehi bost zaku. Hamar zaku ehun eta berrogeita hamar, gehi bost zaku, hirurogeita hamabost. Hamasei. Oino hartzen aldugu, aintzinean den erantzuna eta gehituz zaku bat. Hamasei zer da hamabost zaku, gehi zaku bat. Berrehun eta hogeita bost, gehi hamabost. Berrehun eta berrogei. Izaiten alzen ere, hamar zaku, ehun eta berrogeita hamar, gehi sei zaku, laurogeita hamar. Atzemaiten aldintuen manera desberdin batzu. Hamazazpi zaku. Oino hartzen aldut, aintzinean den erantzuna, gehi oino zaku bat. Egan nahi du gehi oino hamabost. Berrehun eta berrogeita hamar, gehi hamabost. Barkatu berrehun eta berrogei, gehi hamabost egiten du. Berrehun eta berrogeita hamabost. Izaiten alzen ere, hamar zaku, ehun eta berrogeita hamar, gehi zazpi zaku, ehun eta bost, ehun eta berrogeita hamar, gehi ehun eta bost egiten du berrehun eta berrogeita hamabost. Eta azkena 19. Kasu, ez ginoan egiten al berrehun eta berrogeita hamabost gehi hamabost, zenta bat dira bi zaku gehiago. Orduan egiten al ginoan hamazazpi, zaku, gehi bi zaku. Berrehun eta berrogeita hamabost kanika, gehi hogeita hamar kanika. Egiten du berrehun eta laurogeita bost kanika. Egiten alzen ere hamar zaku, ehun eta berrogeita hamar, gehi bederatzi zaku, ehun eta hogeita hamabost. Egiten du aldi guziz berrehun eta laurogeita bost. Ala urrak erresti kalkulatzeko baliatzen ditugu atseman ditugun errantzunak. Hirugarren ariketan eta laugarren ariketan gauz berdina zen. Baina aldi hortan ez ginituen zakurik edo ontzirik, bakarrik kalkulu batzu. Hirugarrenean baginituen bi kalkulu emanak. Berrogeita bost aldiz hiru, baginakien kalkulu hori egiten zuela ehun eta hogeita hamabost. Berrogeita zazpi, berrogeita bost aldiz zazpi, baginakien egiten zuela hirurehun eta hamabost. Galetzen zuten A ariketan, berrogeita bost aldiz lau. Edo egiten aldut ikasi duten bezala, berrogei aldiz lau, gehi bost aldiz lau. Posible da. Baliatzen aldugu ere, atseman dugun errantzunak. Emanak ziren errantzunak. Berrogeita bost aldiz lau zer da? Lau da hiru, badugu hemen, gehi bat. Orduan berrogeita bost aldiz hiru, lehenbizik, gehi berrogeita bost aldiz bat. Kasu, ez da gehi bat, da berrogeita bost aldiz bat. Berrogeita bost aldiz hiru, badugu emana hemen direktuki, ehun eta hogeita hamabost. Gehi berrogeita bost aldiz bat, berrogeita bost. Ehun eta hogeita hamabost, gehi berrogeita bost, egiten du bost gehi bost hamar batiko, egan nahi du badutala txiki bat hamarekoetan, hamareko bat gehi lau bost, gehi hiru, zortzi.
eta gehi euneko bat egiten du eta laurogoi. Atxemaiten alginuen ula, edo atxemaiten alginuen ere errandutan teknikarekin. Lehen bizik berrogoi aldiz lau, gehi, bost aldiz lau. Lehen bizik biderkatuz amarekoak eta gero batiekoak. Lau aldiz lau amasei eta zeroa. Gehi bost aldiz lau, ogoi. Eunta irurogoi gehi ogoi, eunta laurogoi. Kusten duzue bi manera errantzuna atxemaiteko. Edo baliatuz atxeman ditugun edo emanak diren errantzunak, edo dekomposatuz gule kalkulua lehen bizik amarekoak biderkatuz eta gero batiekoak biderkatuz. Hori zen errantzuna emanen dut, berrogoita bost aldiz lau egiten duela eta laurogoi. Bi manera atxemaiteko. B errantzuna. B errantzunan berdin edo dekomposatzen dugu ikasi dugun bezala, biderkatuz amarekoak eta gero batiekoak eta gehituz bi errantzunak, edo baliatzen alditugu atxeman ditugun errantzunak. B kalkuluan berrogoita bost aldiz bost. Zer da berrogoita bost aldiz bost? Da berrogoita bost aldiz lau, gehi oino berrogoita bost aldiz bat. Bost, lau gehi bat delakotz. Lehen bizik berrogoita bost aldiz lau. Gehi berrogoita bost aldiz bat. Berrogoita bost aldiz lau behatxeman dut, baliatzen dut. Eunta laurogoi. Gehi berrogoita bost aldiz bat, berrogoita bost. Egiten du olotarat, berreun taugoi ta bost. Berreun taugoi ta bost. Hor baliatu dut, atxeman dutan, errantzun bat. Piskat xiteago joaiteko. Ze kalkuluan berrogoita bost aldiz sortzi. Edo dekomposatzen dut, berrogoi aldiz sortzi, gehi bost aldiz sortzi, edo baliatzen dut atxeman ditutan errantzunak. Edo emanak direnak, edo atxeman dituztan errantzunak. Sortzi zer da? Lau gehi lau. Orduan da berrogoita bost aldiz lau, gehi oino berrogoita bost aldiz lau. Berrogoita bost aldiz lau, eunta laurogoi, gehi oino eunta laurogoi. Egiten du, irureun ta irurogoi. Azkena orain, de? De ariketan zen sei aldiz berrogoita bost. Sei aldiz berrogoita bost edo berrogoita bost aldiz sei gauz berdina da. Orduan, berrogoita bost aldiz sei, baliatuz atxeman ditugun errantzunak edo emanak zirenak, zer da sei? Sei da zazpi gehi bat. Orduan egiten alnuen direktuki berrogoita bost aldiz zazpi, hor badut emana. Irureun ta hamabost, gehi, berrogoita bost, markatu, aldiz bat. Berrogoita bost. Olotarat, irureun ta hamabost, gehi berrogoita bost, egiten du irureun ta irurogoi. Alaujak. Laugarren ariketan gauz berdina behar zen egin. Eta beste kalkuluak baliatuz, emanak zirenak edo dekomposatuz, nahi duzuen bezala. Eta bosgarren ariketan berdin behar zentuzten egin edo dekomposatuz aldi guziz,
edo baliatuz atseman dugun erantzun bat. Emanen dizuet adibide bat, zuzenketa bat, azken ariketaren zat, bosgarrenaren zat. Bosgarren ariketan, berrogeita hamar aldiz ameka, erresa, lehenbizik berrogeita hamar aldiz hamar, gehi berrogeita hamar aldiz bat. Bigarrenan egiten altzen berrogeita hamar aldiz hamar, gehi berrogeita hamar aldiz hamar, zuzenketan egindutan bezala. Edo egiten altzen berrogeita hamar aldiz bi, eta gero zeroak emanez direktuki. Berrogeita hamar aldiz bederatzi, nola egin hori erreski buruz. Edo egiten aldut bost aldiz bederatzi direktuki, egiten du berrogeita bost eta emaiten dut zeroa. Simplea da. Edo egiten aldut ere, berrogeita hamar aldiz bederatzi, zer da berrogeita hamar aldiz hamar, ken aldi batez. Ken berrogeita hamar aldiz bat. Berrogeita hamar aldiz hamar bosteun, eta kentzen dut aldi batez, ken berrogeita hamar. Egiten du laureun eta berrogeita hamar. Baziren bi teknikak atsemaiteko. Berrogeita hamar aldiz hamabi, direktuki berrogeita hamar aldiz hamar, gehi berrogeita hamar aldiz bi. Eta azkenan, berrogeita hamar aldiz sortzi, egiten alginuen bi teknikekin ere. Edo berrogeita hamar aldiz sortzi direktuki ezagutzen dituzuelako zongizun taulak, bost aldiz sortzi berrogei, eta zeroa, dendu laureun. Edo jaiten aldut ere dela berrogeita hamar aldiz hamar, eta kentzen dut bi aldiz berrogeita hamar, hemen sortzi delakotz. Ken berrogeita hamar aldiz bi, posible zen ere. Bosteun, ken berrogeita hamar aldiz bi, eun. Egiten du oino laureun. Bi manera atsemaiteko. Ala aurrak gaurko, espero dut argi dela orain, eta kuraion segidarentzat. Ikus arte!